Larun batean jokatu zuten Zuberoako, Lapurdiko eta Nafarroa Behereko bertsolari txapelketa Donibane Loitzunen. Eta Amets Arzalluzek irabazi zuen txapela bigarrenez. Aski pozik nago bai finalerdiarekin eta bai finalaren zati handienarekin. Ezagit pixka bat iazko txapelketatik atera berritan eta oso biharamunetan harrapatu nahu eta orduan ez nekien gehiegi nola zentratu, baina saiatu naiz zuen garrantzia ematen. Ez beste urrats bat ematen edo baino behintzat segitzen nire berso bidearen bilaketan eta bueno, uste dute gainera iparraldeko txapelketa izanki 3 probintziotan beste sentimentu bereziago batez bizitzen den parte bat ere badagoela eta batez ere personalak baino emaitza kolektibo eta hemen jasotzen den txalo honek iparraldeak aurrera egiteko duen indarrean eragiten duela eta nik kolektibo hortatik izugarrizko pozean bizi du txapelketa hau. Odei Barrosorekin jokatu zuen Arzalluzek buruz burukoa. Sustraiko linak ez baitzuen bigarren postua errepikatzerik izan. Ofiziotan hartu zion aurrean Barroso kolinari eta 2 punturen aldearekin lortu zuen Arzalluzekin buruz burukoa kantatzeko txartela. Bai, bereziki buruz buruko 8 txiki hortan galdua, urduri eta benetan lekuz kanpo, baina bai, bestela orokorrean gustora, bai, biziki gustora. Ez usteko handi hartu duzu? Bai, errandutelarik buruz burukora pasten nintzela, zinez, bai, ez usteko handi hartu dut, baina pozik, beti ere. Bueno, gaur ospatzea modu berezi batean ospatuko duzu, edo? Bai, ez, parranda itera eta lagunekin ospatzera. Arzalluz eta Barrosoren ondoren 3. postua Kolinarentzat izan zen, eta ondorengoak urrenez urren, Joanes Etxabarrian, Eneritz Zabaletan, Sumai Muruan, Miren Artetxe eta Eki Erremundegi izan ziren. 1900 lagunek txaloz eta animo oiuz berotu zuten jaialai pilotalekuan, bertsoekin gozatu zutelaren zeinale. Donibane Loitzunekoa, bertako naiz, izigerri edera, izigerri, loriagarria. Eren daiatikan, ahitzona, denak egon dure biziki ongi, denak, ez utxa Amezta, Odei eta denak, lehenbizikutika bukara eta oso gustura, oso motza egin zait. Lore politak bota zizkion Mixelitzaina euskaltzain ere idazleak Arzalluzi, eta honek, harengandik, jaso zituen txapela eta makila. Segur naiz, egun, hemengo entzuleak senditu duela eta ikusi hemen beste Salvador bat. Ez lehengotik diferentea, baina berdin, bertsuaren eta hitzaren maisua. Uste dute momentu horietan gauzak diren, baino ederrago esatera denak erortzen garela, nik ere hala egiten dut edo behintzat momentu horietan loreak bota behar zaizkionari behar baino gehiago edo merezi baino gehiago ere botatzen zaizkio, eta naiz eta jakin hala dela, norberak olako gezurrak gustora sinisten ditu, eta egia esan plazera handi bat, Michel Itzainaren gandik olako hitzak entzutea, baina, segitzen dut pixkaten ere buru barnean pentsatzen nuen bideari eusten, eta momentuko txute bat izan dira, baina nik lehengoan segitu nahi dut, eta ez naiz gehiegi nora ezean galduko. Txapela buruan, irakasleak omendu zituen azken agurrean Arzalluzek. Hizkuntzak badoa ziltzen, eta hemen bada baino, nik ez daukat eskaintzeko, sehaska kantu bat baino, gurasota andereño,
baino, ikastolak asmatzera joan zineten plazaraino, joan zineten plazaraino. Sustraitani joaten ginen, Endaiatik kanboraino, andereño haien maitasuna, gogoan dugu oraino. Zueri esker euskarak, ta ikasle bakoitzak nio, bihotz zabalagoa.